Helburu garrantzitsuena haurrezkuntzako etapakoa da umea gustora etortzea, umea konfidantza lortzea andereñoarekin, eta beti esaten dugu umea gustora baldin badago, lortu nahi ditugun helburuak barneratuko dituela. Guk nahi duguna da umeek beraien gaitasunak garatzea. Eta garapen hori ez dator ume guztietan modu berdinean. Ume bakoitzak garapena daraba bere erritmora. Orduan, gehien bat personalizazio igual haurrezkuntzan aipatzen duguna da, errespetatzen dugula ume bakoitzaren erritmoa. Haurrezkuntzan autonomia asko lantzen dugu, eta ez da autonomia bakarrikan gai izatea gauza bat kentzeko edo zapatak jartzeko, baizik eta autonomia ere izan daiteke beraiek gai izatea zerbait erabakitzeko. Autonomiaren garapena ez da modu automatiko batean garatzen, baizik eta planifikatu egin behar da. Eduki zehatz batzuk eman dizkiegu eta sistematizatu egin dugu ze eduki nahi ditugun edo ze trebezi nahi ditugun landu gure ikasleekin. Autonomian nik uste gehien bat umeengan da beraiei egiten diela ere bai indartsuagoak. Umeak konturatzen denean bera gai dela zerbait aurrera egiteko saiatzen da gehiago. Eta umeak saiatu egin behar dira. Nik uste hori dela garrantzitsuena, saiatzea eta nik andereño bezala lagundu behar diot saiatzen. Eguna nolabait daukagu egituratuta 3 zatitan. Lehenengo zatia dela hasiera. Hasiera hortan harrera momentua da, non goxotasunez umeak etxetik datozte eta guk andereñoak harrera egiten dugu. Harrera ondoren lurrean eseritzen gara ume guztiekin eta nolabait aurreratzen diegu egunean zehar ze jarduera egingo ditugun. Planifikazio bat egiten dugu. Planifikazioko lehenengo gauza da txokoak. Haurrezkuntzan lehenengo momentuan lantzen ditugu txokoak umeekin. Txokoak anitzak dira. Txoko horietan gauza ezberdinak lantzen dugu motorizitate fina, lantzen dugu esperimentazioa, lantzen dugu matematika, lantzen ditugu ere bai irakurketa idazketako jolasak. Beti modu esperimental batean. Txoko guztiak dira oso divertigarriak, nolabait saiatzen gara divertigarriak izaten, eta umeak aukeratzeko askatasuna dauka. Txokoak ondoren etortzen da momentu biribila. Momentu biribila da geldiune bat. Ni tutora bezala nire taldearekin elkartzen naiz. Geldiune horretan lantzen dugu pixka bat barnekotasuna eta lantzen ditugu ere bai emozioak. Momentu biribilaren ondoren, nolabait bigarren atalean sartzen gara, 3 atal daude haurrezkuntzan, bigarren atalean non lantzen ditugun etapako ekintzak. Lantzen dugu lehenengo momentuan patio baino lehenago irakurketa eta idazketa, aurre irakurketa eta aurre idazketa, beti modu esanguratsu batean eta beti modu divertigarri batean. Eta patio ondoren egiten duguna da matematika. Matematika lantzen dugu ere bai modu manipulatibo batean, ABN gaude erabiltzen, eta ABN-erekin nahi dugu umeak barneratzea matematikako kontzeptuak, baina modu esanguratsu batean eta manipulatiboan, jolas asko egiten ditugu lurrean, nun umeak jolastu egiten dute. Eta umeak beti esaten dugun bezala, jolasten daudenean ikasi egiten dute. Jangela ondoren proiektuak lantzen ditugu. Proiektua beti egiten dugu modu esperimental batean. Esperimental batean, beraiek, balen esan duen bezala, disfrutatzeko. Egunari bukaera emateko, azkeneko fasea bezala egingo genuke egunaren itxiera. Eta egunaren itxieran taldea berriro elkartzen gara, tutora bakoitza bere taldearekin elkartzen da, eta pixka bat egiten dugu goizean planifikatu ditugun jarduerak, nahi genuen helmuga hori lortu dugun edo ez. Eredua aurrera eraman ahal izateko espazioak moldatu behar izan ditugu. Espazioak aukera ematen dute mugimendu gehiago egoteko, dinamikoagoak egoteko, umeak sozialki ere bai gehiago iriki dira, harreman gehiago dute, nik uste aberastu egiten direla. Eta gero, daukate ere bai aukera andereño gehiagokin egoteko. Azkenean lan egiteko modua aldatu egin dugu, eta partekatzen dugu taldea 2-3 andereñoren artean. Eta horrek aukera ematen digu pixka bat ikaskuntza pertsonalizatuagoa izateko. Aukera ematen dizu gehiago gerturatzeko ume bakoitzak dituzten beharrei.